Hemen gauz bideo honetan gure dutena da pixka eta saldu ikuspuntuak, bai? Hau da, ez dakit zuek zuen eskolatan zelan landuko dituzuen matematikak. Dauz batzuk, liburuak erabiltzen dituztenak, eta liburuari ba gehitu beharko genioke hemen agertzen dana manipulazioa, bai? Beste batzuk egiten duzue proiektuka lan. Beste batzuk egiten duzuena da material manipulatiboa, erabili, eta gero fitxa barik edo fitxak ipini. Ez dakit oso ondo zuen programazioa zein dan, ez dakit edukietan fijatzen zaien edo bakarrik helburuetan, nik uste dut helburu eta makarri fijo biaga zela, eta hori ba kurrikulunan aztertzen, bai? Bueno, hemen edukixak dekogu, zipinitza, hau lehengo mailako liburua da. Ordan nik esaten dutena da, liburu erabili aldo zuela programaketa bat moduan. Nahi badozue, horretarako da liburu hau, osea bideo hau barkatu. Ez da egokiena igual, ez da, baina gehienok liburu erabiltzen dugunez, ba, ni horretan zentratu naiz. Baina bai gustatuko litzaidake foroetan eta zuek azaltzea zelan egiten duzuen lan, eta nik ipiniko dut, ba, edo lagunduko zuet, nahi baduzue zuen programazio hori osatzen edo laguntzen, bai, zelan egin edo zelan sartu manipulazioa. Nik juten nintzen Gasteizera eskola batera, eta han azkenian erabaki zuten, edo erabaki gendun danon artean, liburu bat aukeratzea, eta liburuaren, baina liburua izango litzateke irakaslearentzako bakarrik, bai? Ba, programazioa egitxerak orduan, kontutan hartzeko liburuaren pausuak. Baina gero guk hemen, lehenengo mailako liburu honetan ikusiko zendutela ia askotan, edo ikusiko duzuela ia askotan, ba, zer agertzen da? Agertzen dana da, ba, grafia erlazionatzea kantitatearekin. Bueno, ba, guk hori egingo dugu adibidez, base 10-eko elementuekin, edo regleten elementuekin, edo arrixekin hori ja, zuek ikusten duzu, bai? Bale, hemen zenbakixak doiez, hemen, inguratu, luzea edo laburra. Jo, ba, hau, holan inguratzea, nik uste hobeto dala, bagelan objektu desberdinak ipintzea, eta zein dan luzeagoa, eta zein dan motzagoa lantzea, bai? Margotu bide berdez, bide laburra, eta gorriz bide luzea. Bueno, bajun algara patiora, eta lurrean margotu bide desberdinak, eta umeak gainetik ibili, eta esan zein izan den luzeena, eta zein izan den motzena, bai? Inaldugu berdina, hemen baita ere, luzeen, hemen behitu, zabala eta estua, bai? Hemen inaldugu, objektu desberdinekin, aztertu zein den zabalagoa, eta zein den estuagoa. Baizik ez, hori bakarrik, bai? Hemen agertzen dira hainbat bate, bagu bateak biharrean makilekin egin aldugu, ez dakitzelan esan, bai? Hemen agertzen da, hau da, guk hemen lehenengo gai honetan zein da gure helburua. Ba, gure helburua da, 10 arte dauzen zenbakiak, o 10 arte da, o 9 arte, kantitatearekin lotzea. Bueno, barruan hori, planteatuko dugu guk beste modu baten. Eta gero nahi baduzu liburuko fitxak egitea, pos egin aldabe, baina ezin garena da oinarritu bakarri liburuko fitxetan. Bai? Baina, liburua erabili aldugu nahi baduzue, programazio moduan. Hori bai, argi eukin esteko gula zertan liburu guztia erabili behar. Zuek aukeratu behar duzue, zuek nahi duzuena. Eta horretarako, onena, helburuak ondo finkatuta eukitzea da. Ordan zuen lehengo gero lana, izango da, zuen kurtsoan, ba hori, helburuak ondo, zure kurtsoko helburuak ondo finkatzea. Bai? Eta gero horren inguruan lan egingo dugu.